zorbitzeko kapazitatea handia. Horrek segitzen dau. Azkenian guk golpe bat ematen garenian, kotxean goia zenian eta abiadura gaitxikan energia asko dakagu. Baina txokatzen garen momentuan energia hori transforma huitzen da. Eta transformazio horretan bi aukera dauz. Edo gure txasiak jaten dau energia hori, bestela gu jaten dugu, bai. Horregaitxikan konpositiak segurtasun aldetikan abantaila asko dakate eta oso interesantia dira. Eta azkenikan korrosioan aldeko propidadiak, ez? Gaur egun oso indar handizakin dauzartzen hidrogenua. Hidrogenua baina almazenatzeko tankiak eta biadira, ez? Eta hortarako konpositiak abantaila handizak. Korrosioa ez dugulako ukiko, bai. Eta horrek izango zian gehizen bat hiru abantaila nagusienak. Merkatuan gaur egun egiza da ez dela asko erabiltzen, ez? Takan kostia gaitxikan. Baina ja zida ikusten, adibidez kotxietan, hemen ikusten dozuena da BMW serie 7 bat, eta bertan ikusten dozuen kolorezko perfil danak horreia konpositekua dira. Kirolian bebai, ez? Zenbat bizikleta kuadro dauz fibra karbonoskuak. Esan bezala, tankietarako bai almazenatzeko bebai oso abantaila asko dakate eta energia munduan bebai asko erabiltzen da. Tamen, beste adibide bat, ikusten dozue taula hauek dira, saltuak eta itxeko dira, eta kuriosu da, segaitxikan, naiz izan, zelan dakate hor xafla beltz batzuk. Xafla beltz horrek ipintzen dira tabla horrek indar karga handizena dakan lekuan. Eta ipintzen diana da, bertan propiedade altu hauak eukitzeko. Baina bakarrikan ipintzen da bihardan lekuan. Bai, prezio altua dakatelako, beraz, guztiz oso ondo optimizauta gongo zen. Bale, eta esan duguna da, ez? Abantai asko, baina segaitxikan ez dara biltzen hainbeste. Bi arazo nagusi daka. Alde batetikan, materialan kostua. Lehen gaia oso garestizia da. Azkenian gauz esaten, karbono zuntza, beira zuntza, oial batetikan datorrela, ez? Tela batetikan. Tela hori, lehengo zuntza lortu inbia da. Eta gero, jos inbia da bata bestiakin. Eta bestalde bebai, fabrikazio prozesuak. Azkenian fabrikazio prozesuan inbia duguna hartu tela hori eta busti, ez? Eta gogortu. Orduan, alde honetan bebai, kostuak asko gotzen dira. Adibide moduan hartuta, hemen 3 fabrikazio prozesu ipinetzuet. Lehengoa da autoklabe. Autoklabe erabiltzen da aeronautika munduan. Eta, horregon gozan desglosia pieza batek autoklaben fabrikauta, kostia ze portzentajetan banatuko zen. Igual ardizan infusinuakin. Infusinua da beste prozesu bat, geizenetariko erabiltzen dana, baina oso manuala da. Eta azkenikan RTM, izango zala, kaentzi handiko piezak fabrikatzeko, bai. Zoze automatizaua nahi baldin bada, erabiliko zen prozesua. Alan da ikusten da danetan, 150 baino gehiago, fabrikazio prozesueri dauela oinarrituta, bai, lotuta. Beraz, gu lanian ibili gara, arlo honetan, ez? Fabrikazio prozesuen inguruan. Helburua azkenian, fabrikazio denbora murriztia da, bai, kostia murrizteko. Eta horretarako ezinbestekoa da automatizatzia. Baina automatizau ezin da hain ezagutza ez baldin bada. Bai, horregaitzikan, zentrau ibili gara, nire kasuan ez, azkenengo urtietan alde honetatikan. Egiza da, azkenengo urtietan, bai agertu diala adibide batzuk ez, adibidez McLaren hau, oindala urte batzuk itzen zen aeronautikako teknologiakin, eta azkenengo urte hauetan hasi daia beste prozesu estandar batzuetara heltzen, bai. Gainera, propidadia mantentzen, propiedade mekanikoa mantentzen, 10 aldiz denbora murriztu dute, bai, adibide moduan. Hauxe BMW i3a bebai, lehen komentatu ditzuetena, elektrikua eta bastante simbolikoa dana mundu honetan, ez? Kotxe honetan, masiboki lehengo aldiz erabilida konpositiak eta ia guztiz konpositez inda dau. Gero bebai, Volvo batena, hauxe da, Volvo XC90, Volvo CX90, bai hori da, atzeko barra estabilizadoria.
Bai, hor beira zuntzezkoa da, eta seguro kotxe hau askotan ikusi dugula, Eta, erantzuna oso ona dago izaten. Eta azkenikan, beste kotxe baten bai erabili dana, eta hauek izango zian, zelan hartauta pilarrak, ez? Pilarre nagusiak kotxekuak. Eta zein izaten da estrategia, bai? Esan dutzu, nahi izaten denbora zuan, fabrikazio prozesuetan gauzela zentratzen, ez? Denbora murriztu, kostia murriztu. Baina ez da hori bakarrikan, bai? Eta nahi neban sartzia hor, design for manufacturing kontzeptua bai, derrigorrezkoa dela. Guk azkenean ezin dugu zentrau bakarrikan fabrikazioan, bai? Importantia bai, piezak diseinatzen dira momentuan, fabrikazioa bai kontutan eukitzia, bai, diseño para la fabricación, eta hortan bai ibiltzen gara. Azkenean batzutan itzen duguna da, konpositiak oindala gutxi sartu dira, eta batzutan itzen dana da sustituidu direktamente, ez? Pieza metaliko bat, kompositera pasa. Eta ez da enjarraia, buelta bat eman biajako eta rediseinu bat bihar dau. Ez hori bakarri bai, ez? Zuntz motak, dakagu zuntz jarraiak, propiedade altua dakatela, baina kosta altua. Beti gabizor kostiak, inez, gero bai, zuntz motzak egongo zian, bai, ez da izan bihar bezdana zuntza luzia dela, motzakin bai, eta kasu honetan, propiedade baju hauak, eta kostia bai, bajutu ditzen da. Eta azkenengo adibide moduan bai, aukera moduan hibridazioa egongo zen. Hibridazioa izango zen, mezkla bat, ez? Zuntz jarraia eta zuntz motzan arteko adibideko zozer, bai. Eta, azkenengo urtietan, atal honetan ibili nahi lanian. Izaten da, hartu pieza, ikusi zein dar jasan bia daben, eta optimizau, desde el punto de vista de diseño eta materialetikan. Eta, hori izango zen, ikertzen abien atala. Mila esker, Maider. Komentatzen dozte streamingak ez tabela funtzionatzen. Streaminga moztu da eta nabilen bititzen udaletxeko kondunean ordenadora itzali da. Bale, primeran. Bititzen dago, baina sartu behar dio udaletxeko webgunean. Bale. YouTubekuan eta egongo da emitir en directo dagoena. Bale, lasai. Kontrolauta baldin badago ez dago arazoik. Pegatu bidale, porque beste makina baten dago. Aha. Bale, lasai. Lasai. Vale, bueno. Cosas del directo, esaten dana. Bueno, gure urrengo izlarisa Teresa Gaiaztegi izango da, eta Teresa, aurrera nahi duzunean. Entzuten da? Bai. Bueno, ni Teresa Gaiaztegi naiz, biologia ikasinean eta ikerketa munduan aritu naizen urtietan, biomedikuntzan ikertzen aritu naiz. Eta itzali honetan hitz egingo dutzuet, nire tesi doktoralian lanineban proiektuan inguruan. Orokorrian, Gonzala oinarrituta, populazioaren portzentai garrantzitsu bati afektatzen dutzen, eta isilean garatzen den gaixotasun baten detektatzeko erramienta bilatzen, oinarrituta proiektu bat. Lehenik eta behin kontekstuan jartzeko, azaldu nahi dutzu ezer dan ikerketa translazionala, termino hau 80. hamarkadan sortzen da, eta sortzen da oinarrizko ikerketa eta ikerketa klinikoan arteko harremana estutzeko beharretik. Hor dago esaldi bat, from bench to bedside ingelesezko esaldia, nolabait batzen da bela, zelan oinarrizko ikerketako emaitzak garrantzitsuan trasladatzia klinikara. Beti helburu batekin. Pazientearen osasunaren mesederako erabiltzeko ikerketetan irtetzen diren emaitza horiek. Horrelako proiektuak zela sortzen dian, normalian batzutan klinikan behatzen da beharren badagola, eta orduan trasladatzen da hori laborategi batera, edo beste bat laborategi baten osagai biologiko bat aztertzen garen bitartian, adibidez ikusten da aplikazio terapeutiko potentziala eduki aldabela,
osagai honek, eta orduan trasladatzen da klinikara, bertan be bai aztertu ahal izateko. Nik tesi doktoraleko proiektuan abdomeneko aortaren aneurisma gaixotasunian ikertzen lan ineban, azkenean urte asko gaixotasun hau ikertzen zeramatzan ikerlari talde batian, eta, bueno, aorta da gorputzeko arteria nagusi bat, arduratzen dana bihotzeko odola gorputzeko atal guztietara bidaltziaz. Orduan, gaixotasun honetan gertatzen dana da, aortaren diametroa dilatatu egiten dela, eta orduan sortzen da globo moduko bat, argazkian ikusi leiken bezala, eta hor juten da odola pilatzen. Orduan honek eragina dauka odol jario normal horretan, ez? Azkenean kaltetuta ikusten da, eta hau guztia gertatzen da modu isilian. Da gaixotasun bat, normalian, kasu gehienetan, ez da bena sintomarik azaltzen. Gainera, bueno, kasu estremuenetan, gertatzen dana da, aortako pareta hori haustu itzen dela, eta haustura horrek dauka 175ko heriotza tasa. Beste ezaugarri garrantzitsu bat, gaixotasun honen beste ezaugarri garrantzitsua da, tratamendu bakarra kirurgia dela. Eta nola modu asintomatikoan azaltzen den edo garatzen den, detektatzia oso zaila da. Eszenario honen aurrian, oso garrantzitsua ikusten den bezala, importantia da gaixotasun honen detekziorako erramienta berriak topatzia. Eta nik nire proiektua hortan zetzan. Aukeratu ginuan molekula, erramientak esaten dutenian, detektatzeko, esan nahi dut markatzaile biologikoak, biomarkatzaile bezala ezagutzen dienak. Guk aukeratu ginuan bat, ja duta zeuana beste gaixotasun batzuetan, ikusitza zer nolako papela edo zeukan, aukeratu ginuan molekula bat, aztertzeko bere potentziala biomarkatzaile bezala. Biomarkatzaileak izango lirateke objektiboki neur daitezken ezaugarri biologikoak, nik azaldueten bezala adibide bat izan daiteke proteina bat, eta izaten dien normalian ematen dozkuenak informazioa zelula edo organismo baten une jakin batian gertatzen danan inguruan. Beraz, esan genezake diela osasunerako alerta sistema goiztiarrak. Adibide arrunt bat jartzeko, guk odol analiziak itzen ditugunean kolesterol maila altua saltzen danean, honek antzeman dezake beste gaixotasun bat izateko arriskua, ez? Horren bezala, badare biomarkatzaile batzuk ohiko bisitetan egiten diren neurketetatik identifika daitezkenak, eta beste batzuk, igual zailagoa dela identifikatzeko, eta ure identifikatzeko beste froga mota batzuk egin behar diela. Egun, gernu edo odol lasterketak. Eta, guk egin genuena izan zen hori. Azkenean, kontaktuan geundenez ospital batekin, ospitaletik laginak lortu genitzun, edo, azkenean honek olako proiektua elkarlanian burutzen dian proiektuak. Orduan, errestu soskuen ospitaletik lagin desberdinak, batzuk gaixotasuna zuten pertsonen eta kirurgia jasan zuten pertsonen biopsia moduko zati bat, eta horrekin konparatu ahal izateko, zela horta bizirik egoteko, beharrezkoa dan zerbait dan, ez da posible pertsona osasuntsu bat aorta zatea. Orduan, erabili genituen laginak, osasuntsuen lagin bezala, izan zian hildako organo emaileen laginak. Eta orduan, teknika desberdinak burutuz, itzen dana gutxi gora bera, konparatu bi baldintzak, adibidez, mikroskopio bitartez ikus daitezken imaginetan, egunen komposizio aldaketak aztertzen dira, gero gaur egundan ondako ezagunak dian PCR teknika horrekin aztertu daiteke
gene baten kantitatea zein dan baldintza batian edo bestian, gero gene horrek emango dabela proteina bat, eta proteina hura ere bai, posible da aztertzia honen kantitatea beste teknika batzuen bitartez. Ordan gu zentrau ginen, komentauten bezala, proteina konkretu batian, eta proteina hau bai, odolian azaltzen danez, ospitaletik bai plasma laginak lortu ginu zen, eta orduan konparau ginuan bai, odolian ze kantitatetan zegoan proteina hori, eta bai pertsona osasuntxuen laginetan, edo gaixotasuna dauken laginetan. Konkretuki kasu honetan guk bai ikusi ginuan, gure molekulan desberdintasun bat baldintza batetik bestera, ikusi ginuan gaixotasun honetan bai zegoela murrizketa bat, eta hori erreflijauta ikusi ginuan plasman. Hau adibide txiki bada horrelako proiektu translazionalen adibide bat, eta izango zen emaitzak hasierako indikatzaile bat bezala, baina guk ondorioztatu ginuan posible zala egotia gaixotasun hori detektatzeko potentziala zeukan markatzaile baten aurrian. Oso garrantzitsua hortarako kontaktuan egotia indarrak batzia eta ospitza ikerlarixako batera egotia, diru publiko hartara destinatzia guztiondako nahi izan lehiken zeuzetarako, baina hasierako erantzunak bezala dira, eta azkenian gero hori sakondu inbia dela gehiago eta hori. Baina, ideia bat egiteko zelan burutzen dian horrelako proiektuak. Eta jazta. Eskerrik asko, Teresa. Eta oin berriz ingenieritza mundura bueltatzen ga, Jaione Iriondon eskutik. Listo. Bale, eskerrik asko, itxaso. Ni Mondragon Unibertsitatean itzen dut lana, Maiderrekin batea, Goi Eskola Politeknikoan, hori bai departamentu desberdinean. Ni nahi izatez mutrikoarra, ingenieritza teknikoa mekanikan ikastea etorren itzan arrasatera, egisa zan ingenieritza teknikoa inoanian ikastiaken bastante nazkatuta amaitxunan, baina gero ez dakit zeba, igual nire gelakidea egitxio edo, erabaki noan superiorrakin jarraitzia. Eta gero ere egisa zan ez dakit zeba, tesi doktoralakin animau nitzan. Ordan, gaur egun, borixe, tesi doktorala amaitxu noan, oain dela 5 urte, eta irakasle eta ikerlari bezala nabil ingenieritzako fakultadian. Ordan, hementxe do nire oain kontau dizuet ez, gutxi gora bera nire bizitzia, pixkat laburtuta. Gaur egun mekanika aplikatuko departamentuan itzen dut lana, eta horretaz gain akustika eta vibrazioen ikerketa taldian. Ordan, ere hitzaldixa ikusi dezuen bezala izenburuan, izango da erresonantzien inguruko hitzaldi bat. Segurazko entzun daukiko dezue, erresonantzia hitza, saiatuko gea guk lantzen den ikuspuntu hori, zuei azaltzen edo pixkat ulertzeko bazetan aritzen gean. Orduan, lehenengo eta baina esan dut, akustika eta vibrazioen ikerketa taldean aritzen nahi, zer dira vibrazioak, ez? Segurazko danok dakigu genduke gutxi gara bera azaltzen, vibrazioak zer dian, mobilak vibratze igunean, edo beste vibrazio mota batzu, baina lehenengo galderia, onak dia, ala txarrak dia, hau da, zer da guk bilatzen deun zehozer, ebitatu nahi deun zehozer, ez? Eta hor jarri dizuet adibide desberdinak, nun, baten agertzen da, ez, fresaketa prozesu bat, gero agertzen dira kotxeak jarri dizuet bat, esango dugu, bastante aspaldikoa eta beste bat modernu haua, tren baten
ere, eta horredanakin nahi nirak utzi gu vibrazioak somatu aldeun aplikazio desberdinak, bai? Kotxian ez igual hainbeste gaur egungo kotxietan, zeba zorionez, gai horretan ikertu da eta hobekuntza batzuk ere lortu deuz, baina lehengo kotxietan batez ere, segun ze abiaduratan, sentitzen gendun vibrazioa volantian eta bar, bazan bastante esanguratsua, edo tren baten sentitzu aldeuna, edo igogailu baten, bai? Oindala 50 urteko eraikuntza batea juten baldin bagea, segurazko igogailu horrek, segurtasun aldetik ez digu konfiantza handixe ematen, zarata, mogitxitzen dalako eta bar, eta usteak gaur egungo eraikuntza batea juten baldin bagea, askoz ere lehuno da, eta askoz ere, esango dugu, konfort aldetik, askoz ere hobiagoa da. Bai? Orduan, hori zeba da, erresonantzia fenomeno baten ondorioz. Bai, vibrazio horrek doz erlazionatuta asko erresonantzia horrekin, eta erresonantzian gertatzen dena da, ipatu den vibrazio horrek asko handitzen diala. Bai? Orduan, asko handitzen dian momentuan hori arriskutsua bihurtu leike. Zeba, apurtzera eraman aldo alako gure sistema, edo gure makina, edo zeba ez, eraikuntza bat, azkenean lurrikaratan gertatzen dena zer da. Dardara bat sortzen da lurrian, eta horrek sortzen doan, gure eraikuntzan sortzen doan vibrazio horren ondorioz, erresonantzian sartzen da, eta vibrazio horrek asko handitzen baldin badia, hori apurtu leike. Bai? Baina gu gauk, niko hain zaten baizuet, zer da erresonantzia edo, zertzak zuen zuek buruan erresonantzia inguruan, igual ez nik kontatzen nagoan, hau, ez? Googleen bertan jartzen baldin badeantzia, lehenengoa agertzen dena beti erresonantzia magnetikoa. Hori erlazionatzen dugu, ez? Medikuntza munduarekin, segun zer gauza ikusteko, ez? Berabiltzen den teknika. Nere kasuan ez da hori, eta ez nabil erresonantzia horren inguruan. Zer da orduan ni izketan itxen abilen erresonantzia hori? Bada, gorputz batek, izan alda, gorputz bat esaten detenean, aldezi imaginau edo zer, kotxe bat, makina bat, edo mai bat, edo zer. Hau da, nik aplikatzen baldin badiot indar bat, indar hori aldiot aplikatu estatikoki, hau da, kontinuo, konstante, edo indar hori aldiot aplikatu pulsoka bezala. Pulso hori, frekuentzia ditzen baldin badixo, pulso horrei. Segun ze denboratan ematen da, hau da, oso azkarra da, oso geldu aldin bada, erantzuna sistema horrena ez da berdina. Bai? Orduan, pulso horrek koinziditzen doanean egitura horren ezaugarri batekin, dala frekuentzia naturala, hor agertzen dana, hor sistema itzen da, erresonantzian sartu, vibrazioak asundit, eta apurtu aina, edo apurtu arte iritsi alda. Hor jarri dizuet, irudi batez, askotan ere, hor agertzen da emakume bat kantatzen, eta baso bat, ez emabider ikusi da igual bideo bat, eta baso hori apurtitzen da. Hor, zer dabil gertatzen esplikatzen dagoen hori, Kasu horretan indarra, ez da indar, ikusten deun indar bat, baina da gure soinua ere azkenean da indar moduko bat. Nun, kopa horren kontra, kopa horrek dakan ezaugarri horrekin koinziditzen baldin badeu, gu sortzen gabiltzen soinu horren frekuentziak, apurtu arte iritsi alda. Orduan, ez hau da pixkat galdetzen dizuena, zer gertatzen da indar periodiko baten frekuentzia naturalarekin koinziditzen duenean. Hor ikustezuak grafiko bat, noa nahi grafiko eta ekuazio asko jarri, hasieran ekuazio bat naka, baina gero jakendu inoan. Hor ikusten da, funtzio hori asko handitzen da erresonantzia frekuentzia horretan. Horrek sortu aldoan arrisku danakin. Orduan, hori arrisku bat baldin bada, gu zer nahiko dugu, jakin frekuentzia naturala zein dan, eta hori baldin badakigu, hori ebitatzeko. Hau da, guk ez du aplikatuko indar bat frekuentzia natural horrekin koinziditzeko, ez? Asmatuko dugu edo sortuko dugu indar bat, pulso batekin, ez doana koinziditzen sistemaren ezaugarri horrekin. Eta orduan, ados, baina frekuentzia naturala jakitzeko zein dan, nun fijatu behar geha. Hori da sistemaren propietatearen funtzioan. Horretxo esan dizuet, eozerrek balixo digula, izan alda mai bat, zila bat danak eukiko dugu frekuentzia naturalak, Porque zerren funtzioan do?
masa, hori danok ulertzen dugu zer dan, ez? Pixua edo, eta zurruntaz rigidez, izango litzakena erderaz. Bai? Orduan, bi gauza printzipal horretan fijatu beharko ga frekuentzia natural hori zein dan jakitzeko. Masa neurtzia nahiko erreza izan leike, balantza baten bidez. Bai? Gu geure burua ere, hola pixatzen geha, ez? Baina zer gertatzen da, lehen jarri deun adibidean bezala. Eraikuntza baten frekuenturela intzako, zela pixatu behar dut eraikuntza hori. Metodo bat izaten da, elementu finituen metodoa. Ez dakizeku lentzen dezuen, baina da, metodo bat nun guk itxen deuna da, irudikatu, kasu honetan zubi bat ez, irudikatu zubi bat, guk gure programari esango dizu zubi horren materiala zein dan, eta dimentsioa jakinda programak esango digu zein dan horren pixua. Elementu finituen metodua oso edatuta, azkenean ahalbidetzen digulako sistema komplejuan portaera kalkulatzia, bai? Ordan, hor jarri dizuet zubi baten adibidea, bai bizikleta baten adibidea, orduan izango litzake, pixu hori aldeten neurtu balantza baten bidez, esperimentalki, hau da jartzen dut balantzan da neurtu itxet, edo numerikoki, bai, programa informaren bidez. Hori masaren ikuspuntutik, baina zer gertatzen da zurruntasunaren ikuspuntutik? Hau da pixkat komplikatu kalkulatzia. Bai, berriz ere numerikoki nahiko bagendu kalkulu elementu finituetara bueltatzen geha, bai, porque zerren funtzioan do zurruntasuna? Hongo da, materiala eta geometriaren funtzioan, hau da, gure egunerokotasuneko material bat edozein metal hartzen baldin badeu, edo esponja bat hartzen baldin badeu, bai, nik indar berdina aplikatzen baldin badiot, bat deformatzen da asko eta bestiak gitxi. Hori ze bada, zurruntasuna dalako desberdina. Esperimentalki nahiko bagenuke kalkulatu zurruntasuna, hor ja asuntua pixkat komplikatu itzen da. Hor ja sensoriak erabiltzen hasi behar geha, eta ez dut uste da nik gaurko helburua hori azaltzia. Orduan, hemen da adibidetxo bat, ez zetela nahi asko liatu, baina hor ikustezu ez, 2 barra, eta barra bakoitzaren azalera da desberdina. Azalera kantidadia da berdina, bat bada 50, bestiare da 50. Baina bada laukizuzen bat, eta bestia da itxurako perfil bat. Masa kantitate iguala erabiliz, geometria desberdina erabiliz lortzen dauna da emaitza desberdina. Ikusi, baten frekuentzia naturala da 77, eta bestiana da altu, horren nahi du esan zurruno dala. Orduan, hor jabagabiltz ikusten teknika desberdinak frekuentzia natural hori nola aldatu. Porque batzutan ez da posible aktuatzen doan indar hori aldatzia, hori ez da gure esku. Orduan gukin aldeuna da, sistema aldatu ez koinziditzeko frekuentzia naturalak indar horrekin. Orduan, esan deuna helburua zein da, sistema erresonantzian sartzia ekiditzia. Eta horretarako zer bihar deu jakin? Bihar deu jakin frekuentzia naturalak zeintzuk dian. Eta hori zerren funtzioan do? Esan deuna, masa eta zurruntasunaren funtzioan. Baina aipatu dizuetena, zer gertatzen da? Frekuentzia naturala harkau ezin danean ebitatu, ezin danean ekiditu. Beste soluzio bat izan alda, eta nire tesisa pixkat hemendik joan zan, hau da, lehen erakutsi dizuten piko hori ez, hor erresonantzia frekuentzian vibrazioak asko handitzen dira, zela alde murriztu piko hori, hau da, nik piko hori ezingo dut desplazatu frekuentzian, baina zela alde eta amplitudea gutxitu. Aukera bada, amortiguazioa aportatzen duen materialak erabiltzia. Hor ikusten duzu, bete koloretako kurba batzuk agertzen diala, pikua gerotasua biodana, horrek dia amortiguazioa altzatuta gertatuko litzakena. Orduan, zer inaldeu horretako? Erabili aldeuz, material mota desberdinak, eta hemen dakazu adibide bat, dala portoi batena edo. Nun, ikustezu funtzio hori, ez? Altzairuan, portoi hori altzairuzkoa baldin bada, pikorrek dia oso zorrotzak, hau da, amplituda da oso altua. Oain, portoi hori lortzen baldin badeu, metala bakarrik biharrenean, metala gehi beste material, adibidez izan alda polimo bat,
erabiltzia sandwich forman edo, bueno, ikusi marko litzake ze formatutan, lortzen deuna da amplitude hori asko murriztia, orduan, bueno, ez, izan ala soluzio bat. Ta ze material dian honek? Batez ere, Maiderrek aipatu da materialak ere, bai, material konposatuak, elastomeroak, inaldeuz sandwich egiturak, bai. Azkenian, metalakin alderatuz, material honek, beak esan duan bezala, ez, inpaktuan aurrian dake energia absorbitzeko gaitxasuna, amortiguazioare hori da azkenian, ez? Zer da, guk sartzen dugu energia bat, eta materialak gai da disipatzeko energia hori. Orduan, disipatzen baldin badete energia, lortzen detena da, vibrazio horrek murriztia, dala berez gure helburua. Mena zer gertatzen da, honek dia material bizkolastikoak deitzen dian material batzuk. Torre zer nahi dugu esan? Bueno, material honen propietateak diala aldakorrak bai temperaturan edo bai frekuentzian. Bai, igual temperaturana hobeto ulertuko dugu. Hau da, nik dakat polimero bat. Temperatura konkretu baten bere portaera da X, temperatura igotzen baldin badet, portaera da desberdina. Bai? Orduan, karo, nik segun zetako nahi deten material hori, jakin beharko dut material honen ezaugarrisa zeintzuk dian. Bai, ikusi dezuelen frekuentzian ibiligea, segun ze frekuentzia naturala nun gertatzen dian, guk hor nahiko deu murriztia amplitude hori. Ordan interesatuko zaku material bat nun frekuentzia horrek amortiguazio asko aportatuko diguna. Eta material horrek, bueno, nire tesisa hor zentratu zan, bai, material konposatuak, ze gaitxasun zaken vibrazio horrek murrizteko, material konposatuak berez estia sortu vibrazioak murrizteko, ez? Dake, esango dugu, beste prestazio garrantzitsu batzuk, batez ere arintasuna eta erresistentzia hori bere pisuarekiko. Baina bai, diala material batzuk, karo, absortzioa ono aldima impactuan, ontan ere lagundu aldi guten, akordan, bueno, bai, benetan laguntzen digu, zenbat laguntzen digu, merezi deu, ez, erabiltzea material horrek, hori zan pixkat nire tesisan aztertutakoa. Eta uste eta hoxe zala azkeneko diapositiba. Bai, listo, eskerrik. Eskerrik asko Jaione. Eta oin berriz mikrobiologiako munduan murgilduko ga Ainara Leizeagan eskutik, barkatu. Eta Ainara aldozunean. Entzuten da, bai? Bueno, ni Ainara naiz eta oin ingotzu berba pixkat lurzoruko mikroorganismoei buruz eta klima aldaketan honek dauken eragina eta klimak eretan daukan eragina baitxa. Bueno, azteko nahi nebanen ere burua presentau pixka eta ni Bergarakoa naiz eta, bueno, ipintzen ninean batxiergoa eta horri hasi nintzen biologian interesatzen. Hortik mobidu nintzen Bartzelonara, nun biologia ikasi neban eta masterraina mikrobiologiako arluan, eta horra nintzen ikusten oso interesantia jatela lurreko mikroorganismoak. Eta hori aztertzeko mobidu nintzen Suediara, nun neban nire tesisa horri datzi neban. Eta bukatu neban hau maiatzian, eta ointxe noia Manchesterrera ikerkuntzan segitzera, baina ondikan horko emaitzik ez daukatenez, gaur Suedian indoten lanai buruz ingotzu berba pixkat. Orduan, lur pixka batekin hasiko ga, eta ikustozunean lur eskukara bat, seguramente zuek ikustozue lurra eta jazta. Baina nik lurra ikustotenian, pentsatotena da, zum nahikoa itxen bozu eta gerturatzen juten baza poliki-poliki, lurrian daren tartetxo danak darela biziz beteta. Eta bizi hau dia, balen aipatu dituten lurreko mikroorganismoa. Lur gramo baten, entopauzeike milioika bakteria zelula eta baitza kilometroka ongo. Eta zeitzen dabe lurreko mikroorganismo honek? Bueno, lurreko mikroorganismo honek izuri aldituzte karbono dioxido
kantitate oso handixak atmosferara, eta baitza karbonoa hori hartu eta lurrian pilatu. Ez dakiguna igual da, lurrian daren mekanismo honek, guk gizakixok izurtzen duguna, baino 6 aldiz karbono dioksido gehiago izuri aldabela, eta erei esker, bebai, lurzoruan, atmosferan baino 3 aldiz karbono gehiago pilatu aldala. Eta zela itzen dituzte prozesu honek? Mikroorganismoek hartzen debe landarietatik datozen materia organikoa, hau deskonpose eta deskonposatzerako orduan, karbono dioksidoa izurtzen dabe atmosferara eta karbonoa be pilatzen dabe lurrian. Eta prozesu hau itzen deben bitxartzen bai, elikagaiak emuten dotze landariei honek azializateko. Prozesu hone guztixak aldi berian dare lurreko ezetasuna eta lurreko ezeturak eragiten dotze, eta horregaitxik garrantzitsua da ulertzia klimak zela afektaukotzen lurreko mikroorganismo honek, eta lurreko mikroorganismoek zela erantzungo deben lurreko klimaldaketai. Eta ze bada hau garrantzitsua, ze pentsatzen da, temperaturen igoerekin, lurreko mikroorganismo honek izurtzen deben karbono dioksidoa handiagotu aldala, eta baitza, badakigu, klimaldaketakin datozen lehorte eta eurite gehiago honek areagotzeakin, lehorte badagonian eta gero eurixa itzen da benian, mikroorganismo honek baitza isuri aldebela karbono dioksido asko atmosferara. Eta hor sartzen da nire ikerkuntza. Ni batez be, egon naiz lanian, lehortiak eta euriteek dauken efektua mikroorganismoetan, eta nire taldian orokorrian baitzen da lana temperaturakin. Eta emutia pixkate ikuspuntuela orokorran nire taldian zela itzen da lan, itzen dugun esperimentu motak. Orduan, nahi bogu temperaturan igoeria aztertzia zela ikertu aldo hori. Hori ikertzeko itzen duguna da lurra berotu. Eta lurra berotzeko dauzko bi teknika mota, esango nuke. Bat da, plastikozko negutegitxo honek, goixan, ikusten den argazkixa da, plastikozko negutegixak, zujartze dituzu hor lurrian, eta horrek itzen dube temperatura, lurreko temperatura igo 5 gradu gehiago arte. Edo bestela, pixkat sofistikagoa dana, da en plan, hartzen dozu egituratxo bat, eta goixan jartzen jatzu berogailu bat, eta horrek lurra berotuko dau. Eta gero, guk segidu aldou, karbono dioksido isurpenak eta baita karbono pilaketak honek jarraitxua ditugu, ze pasatzen da, lurra berotzen danian. Bestalde, lehortiak aztertzeko, inaldoguna da, egitura honekin, diala aterpetxo batzu bezala, dia egurrezko egitura batzuk, jartzen dian plastikozko xafla batzuk, eta horrek itzen dau, eurixitzen da benian, eurixa ez jauztia lurrera, eta orduan lurra lehorragoa egotia. Adibide bezala, guk berotze esperimentu hone dauzkou Suedia iparraldian, hau da abizko, eta da hor esperimentu mota, bai negutegixak, bai berogailuak, hau da Suedia hegoaldian dauzkou berogailu honek instalauta, eta baitza Etiopian dauzkou negutegi honek jarritxa. Lehortia simulatzeko esperimentu bai dauzkou bai Suedian, eta hemen daukutzu bidixo bat nungaren plastikozko xaflak instalatzen egurrezko egituran, eta baitza dauzkou Etiopian. Eta behin, hau da nahitzen dugunean, kanpuan ze hitzen du, lurra horrek hartzen ditugu, eta lagin horrek erubaten ditugu laborategira, eta alde batetik ingenkena da,
adibidez, lehortiak eta uritiak nahi baditugu aztertu, hartzen dugu, zikatzen dugu laborategi izan, eta gero pipeta bat erabiliz, hor bidixoan ikusi aldo zuen bezala, jutenga banaka ura jartzen, tubo bakoitzai, eta gero aztertzen dugu zela karbono dioxido isurpenak eta baita karbono pilaketak zela gertatzen dian lurrian. Baina, beste modu pixkate divertigarrixagoa da hau itxeko bebai, eta uda hontan inginuan izen zen zeukun lehorte esperimentu hontan, aspersore batzuk instalau ginutzen, eta orduan, hemen nago ni superposik, funziona gutxe zebalako, eta orduan horrekin eurixa simulatzen dugu, eta gero, jun geinke horra bai gauez eta bai egunez, aste batian ziar, igual 5 orduro, laginak hartu hor, eta hor momentuan zela karbono dioxido isurpenak zela gertatzen dian aztertu, eta baita karbono pilaketak. Eta, nahi notzuen pixkate bai honekin azaldu, zein izan da nire teziko konklusioik garrantzitsuenetariko bat, eta nik esango nuko nire interesgarrixena pentsatzen jatena da, ikusi duguna izan da, mikroorganismoak lehorte asko jasatzen debenean, honek estresauta bizi dira. Orduan, askotan hau jasatzen baldin badabe, hortara oitzen dira, orduan mikroorganismo honek pozik da, Orduan, mikroorganismoak eurixa itzen da benian, estresauta egon biharrian, oitzuta darenez, hau pasatzera, lasaixa hau egoten dira, eta orduan, pasatzen dana da, karbono dioxido isurpenak murriztu itzen diela. Eta behin, olako datua jaso eta laborategix, guk itzen duguna da, gu dauku pertsona bat aldian, itzen dituela datu honek dana bildu, jartzen ditu ordenadoreko modelo matematikotan, eta honi esker ulertu ingeinke lurreko mikroorganismoek zela erantzungotzen klima aldaketai, eta ze pasauko dan lurreko karbono dioxido isurpenekin atmosferara juten dianak, eta gero, hori, ontxe Glasgowen pasau dana, eta esaten debena karbono dioxido asko isurpena asko egon bidia, o ze pasau bida planetakin, olako modeloak erabiliz ulertu ingein, edo iragarri ingeinke, etorkizunian ze pasauko dan, batez guk itzen dugu lurrakin, baina beste ekosistema batzutan bebai inleiko olako esperimentuakin da. Eta honekin, ontxe, espero lurpila bat ikustu zuenian, jakitzi hau ez dela bakarrik lurra, mikroorganismoak darela, eta honek garrantzi asko daukela, bai karbono dioxidoan isurpenerako eta karbonoan pilaketarako. Eta honekin nahi notzuen eskerrak emun, diarren, eta baitza nire lankide danei nire ikerketan parte izatiarren. Eskerrik asko. Bueno, onja nire txandia hau da. Ni itsasgaiago naiz, eta gaur etorkizuneko egiturak diseinatzeko metoduen inguruan berba ingotzuet. Ni Bergarana naiz, hemen Arantzadi ikastolan ikasitxakua, eta gero, urte batzuk berandu hau, bide eta portuetako ingenieritza ikasi neban Bartzelonan, eta gero eraikuntza ingenieritzan doktoretza neban Bartzelonako o Kataluniako Unibertsitate Politeknikoan. Eta orduztik altzairuzko egituretan irakasle eta ikertzaile lanetan ibili naiz. Sydneyen 2 urte pasatuta gero oindala 2 hilabete buelta unitzan Bartzelonara, eta pixkat nire asmoa da han Europar Komisioak finantzatutako New Genesis proiektuan lanian zertan ibiligan zuei azaltzea. Normalean egiturak
diseinatzen dira eta eraikitzen dira bihar bat dagoelako, eta bihar honi modun baten erantzun bat eman behar jako gizartiak aurrera jarraitzeko. Eta egitura hau diseinatzeko prozesua 3 pausotan nabarmendurik. Lehenengoa da diseinu kontzeptuala, non ze arazo daukagun ondo definitu behar dugunean, eta honekin aukeratu geinke ze egitura mota izan leikena proposena gure arazo hau konpontzeko. Behin egitura argi daukagunean, honen gainean ze karga aplikauta egongo dian aztertu behar ditugu, eta azkenik gure egitura karga hauei aurre itxeko gaidan edo ez ikusi biako dugu. Orduan gaur egun egiturak behar ditugu arazo pila bat konpontzeko, batzutan distantzia handi bat gainditu behar dugu, beste batzutan buleguak eskaini behar dizkigu enpresa bati, produktu desberdinak landu edo gorde behar ditugu, eta batzutan ondo pasatzeko gogu eukitzen dugu. Eta behin egitura definituta dagoenean, bertan ze karga aplikauta daren ikusteko momentua da. Eta hau, egitura motaren araberakua izango da, adibidez, eraikuntza bat baldin badaukau, eukiko erabilerari lotuta daren karga batzuk, segun hotel bat edo etxe bizitza bat edo liburu denda bat daukagun. Beste karga batzuk klimai lotuta egongo dira, adibidez teilatuan pilatu leiken elurrak daukan pisua, edo haiziak itxen daben egituran gainean, eta baitxa ustekabeko karga batzuk, eta eraikinetan geixen egoten dienak zutiak izaten dira. Zubi baten kasuan, eukiko auto eta kamioiei lotutako karga desberdinak, klimari lotutakoak normalian izaten dira haizia eta olatuak, eta hemen goiko argazkisan ikusten duzuen zubisa da Takomako zubisa, eta hor ikusten duzuen deformazio hori dana, gertatu zen Jaionek komentau daben erresonantzia fenomeno batekin, eta naiz eta ez iruditu oso haize txiki batekin zubisa erresonantzian sartu zen, eta azkenian apurtu dintzen, klaro. Eta gero, zubi baten, normalian lurrikaran aurkako lurrikara kargak kontuan eukitzen ditugu. Eta behin, egitura definitu daukagunean eta ze karga eukiko ditugun dakigunean, gure egitura karga hauei frente itxeko gaidan edo ez ikusi beharko dugu. Eta honetarako, 2 pausotako prozesu bat aplikatzen da. Lehenengo, egituran elementu desberdinetan kargak nola banatzen dien aztertu behar dugu, adibidez, zubisan, erdixan kamioi bat jartzen baldin badugu, lehenengo jakin nahi duguna da egiturako elementu bakoitzak pisu honen ze portzentai hartzen daben. Eta behin hau definitu eta dagoenean, elementu horren erresistentzia frogatu leikeu, eta honekin ze material, ze forma eta ze dimentsio jako dituan definidu. Orduan, kargen banaketa prozesu honek analizi estrukturala izena hartzen dau, eta hau ilustratzeko zubi simple honen adibidia ikusi geinke, non pertsona bat gainetik pasatzen da bide. Orduan, pertsona hau zubisan erdixan kolokatzen baldin bada, danok imaginatzen dugu, apoio bakoitzean pisuaren erdixa pisu erdixa alde bakoitzera jungo dara. Baina bakarrik pertsona hau pixkat mobitzen baldin bada alde batera, ja susmatzen dugu
pisuaren banaketa ez dela iguala izango bi aldietan, baina ez da erreza edo ez da zuzena jakitzia alde bakoitzak zenbat pisu jasango dabe. Orduan, imaginau daukagunean egitura konpleju bat eta karga desberdinak, adibidez haizia edo erabilerei lotutako pisuak eta kargak. Eta horregaitzik, normalian softwareen laguntza bihar izaten dugu analizi estrukturala gutxeko. Eta behin resistentziaren frogapena itxeko momentua aiatzen danean, helburua edo prozedura oso simplia. Inbia dugun bakarra da, erresistentzia dauzkagun kargak baina handixauak dala konprobau. Orduan ikusi dugu kargak, analizi estrukturaletik lortu ahal izango ditugu, eta erresistentzia gaur egun kalkulu arauditan daren ekuazio desberdinekin estimatu leik. Europan erabiltzen dian araudiak eurokodigo izena hartzen dabe, eta dare ekuazio komplexuz beteta, hemen ikusten duzuenan bezalakoa. Eta araudi honetan oinarritutako frogatze prozesua normalian oso luzia eta nekatua izaten da, ze elementu bakoitza aztertu behar dugu karga mota bakoitzerako, eta azkenean egitura oso handia izan barik elementu pila badare, eta hau oso Excelak ez dira inoiz bukatzen. Eta gainera, estimatzen dian erresistentziak askotan benetakoak baina askoz baxuagoak izaten dira. Baina, ordenagailuzko simulazioen aurrerapenei esker, azken urteotan posible da egituren konportamendua modu zehatz batean aurrikustia, jaionek txuan elementu fenitu softwareakin. Eta orduan, posible da simulazio honek erabiltzia egituren erresistentzia aurrikusteko eta analizi estrukturala eta erresistentziaren frogapena dana pausu berdinean inleike. Eta honek ematen dau, hau da, metodo berrien hasiera. Orduan, honek ahalbidetzen dau prozesu askoz azkarragoa eta arinagoa izatea, ze egitura ja ikusten da izate integral bat bezala, ez elementu desberdinen sorta bat. Eta gainera erresistentzia askoz hobeto aprobetxatzen da eta egiturak askoz ekonomikoagoak izan lehizke metodo honekin. Baina naiz eta simulazio honek oso zehatzak izan, beti eukiko dugu materialen ezaugarritan eta kargetan ziurgabetasun bat, eta honek itzen dau egiturak erortzia posible izatea. Orduan, egitura seguruak dauzkagula ziurtatzeko, araudiek normalian erabiltzen ditue segurtasun faktoriak, eta honen bidez nolabait saiatzen dira kontrolatzen egitura mota bakoitzak ze erortze probabilitate daukan. Orduan, adibidez, etxe bizitza eraikin baten, erortze probabilitatea teorikoa eta pixkat espero dana, izaten da 10.000 eraikinen artean. Eta adibidez, zubien kasuan, eukiko probabilitate pixkat txikixagoa, ze egitura garrantzitsuagoak dira, eta normalian zubi batek faiauko dau 100.000 zubiren artean. Segurtasun faktore honek, erabat garatuta dare diseinatzeko metodo tradizionaletan, ekuazioak erabiltzen ditugunean, baina ondio ez dia kalibrau metodo berri sendako. Eta hau da New Genesis aztertu duguna, eta etorkizuneko araudietan egongo dian segurtasun faktoriak izango dira. Eta hau da nire presentazioa.
Eta orain gure azkenengo hizlaria izango da Ander Elkoro. Atzaldeon, Ander Elkoro naz, ni arrastekua, itxaso indala ja urte desente ezagutu nagoen, Bartzelonan gingo zela, bisok doktoretza egiten eraikinen ingenieritzan, eta itxasonok gehiago jarraitu dago eraikinen kalkuluen inguruan, eta nik apurtxo bat beste bide bat jarraitu nagoen, eta beti eraikuntzai lotuta, baina gehiago materialen munduan sartu nintzen, eta nanoteknologia eraikun nola uztartu edo nola aplikatzen dan eta aplikazio berriak garatzen ibili ginen. Ja urte batzuk die, Arrasdera buelta nintzela, eta oin Mondragon Unibertsitateko irakaslenaz, baina beti eraikuntzako mundu honei lotuta. Orduan, nanoteknologia mundu konplexu bat da, normalian eraikuntzakin erlazionatzen ez duguna. Oso teknologia zaila eta konplexu bezala ikusten dugun hori, gaur egun bebai gure inguruan ja aplikatzen da. Badaz materialak, badaz nanoteknologiako erabilera berriak gure inguruko eraikuntzako materialetan aplikatzen dienak. Baina lehenengo ikusiko dugu pixkat zer dan nanoteknologia eta segaitik daukon berezitasun hori. Daukogu bi gauza. Alde batetik nanosientzia da nanometroko tamaina daukien materialen azterketa. Ikusteko material horrek zein propietate daukien. Segaitik material horrek tamaina txikitzeakin oso propietate ezberdinak garatzen daude. Hor daukotzue, nanometro batek oso tamaina txikia daukola, 3 atomon tamaina hartzen dau, eta hile batek, adibidez, 60.000 edo 80.000 nanometroko lodiera dauko. Orduan oso material txikiez ari gara hitz egiten. Eta gero daukogu nanoteknologia, dala material horrek aztertu eta euren propietate ezberdin horrek dakigunean, aplikatzen ditugu beste daukogun arazoak konpontzeko edo ditugun materialak adibidez euren propietateak hobetzeko edo propietate berriak gehitzeko. Adibidez, ideia bat egiteko, nanometro bat dauko glukosa molekula batek, eta arkatz punta batek, milioi bat aldiz dauko lodiera hori. Eta, oin komentauko zuet, segaitik daukien propietate berezi horrek. Mota asko daz, bai tamainan, bai euren forman, bai komposizio kimikoan, baina gehien bat euren portaera, ezberdin hartzen daukielako masa eta azalera arteko erlazio oso handia. Hartzen badugu, horra adibidez ikusten dugu, tamaina ezberdinetako nanopartikula batzuk. Kasu honetan, urrezko molekula batzuk. Haundiena, urrea 283 atomoz osatuta dago. Eta hor ikusi geike nola batzuk bai da zen gainazal horretan, eta beste asko barrukaldean gerditzen dien. Tamaina hori txikitzen goiezen einean, askoz eta erlazioa handiagoa daukogu gainazalean gelditzen dien atomoen eta barrukaldean gelditzen dien atomoen artean. Heldu arte atomo huts batera nun bera bakarrik egonda danadan gainazala. Adibidez, 30 nanometroko nanopartikula batek, bere atomoen 1/5 bakarri dauko gainazal horretan. Eta 1/5 hori izango da inguruko gainontzeko materialekin erlazio eukiko dauena. Txikitzen badugu ondiokan gehiago, 10 nanometroko nanopartikula baten, 1/20 bat da gainazal horretan dazena. Eta 3 nanometrora jeitziz gero, 1/50 kanpoan dau, eta 1/50 egongo da barruan erlazio hori mugatuz. Orduan, gero eta txikiagoak egin materialak, harri bat hartzen badugu, bere atomoen oso portzentai txiki bat dau gainazalean. Orduan, bere propietateak ez die bereziak. Eta hori txikitzen dugun einean, propietate berezi horrek agertzen hasten die. Eta ikusiko dugu, komentauko dutzuet 3 kasu,
eraikuntzako material ezberdinen inguruan, nola nanoteknologia erabilita euren propietateak edo hobetu indien, edo propietate berriak eman dotzegun gure bizimodua hobetzeko. Lehenoko kasua, danok ezagutzen dugu zer dan asfaltoa. Gure inguruan, errepidetan, gure kotxeak euren gainean ibiltzeko. Eta honek osatzen die, betun edo polimero batez, eta harriekin osatzen ditugu. Zer gertatzen da? Harri eta polimero horrek, kateak euren artean ikutzen dien momentuan, erlazio bat sortzen da. Baina, eguzki argiak, polimero horrek suntxitzen joaten da, oxigenoarekin kontaktuan da zelako, eta euren konposatu batzuk galtzen doiezelako. Praktikan, ja toki askotan erabiltzen da, nanobustinak inkorporatzea gure nahasketa horretan. Bustina, molekula bezala, xafla batzuz eta euren arteko katioi batzuz osatuta dago. Xafla horrek, silikato xafla batzuk die, eta da gure inguruan, bustina ikusten dugunean edo lokatza ikusten dugunean, ura daukonean, xafla horrein artean sartzen da, eta honek lokatz hori bihurtzen dago. Zela aplikatu alda, hau gure asfalto hori hobetzeko. Lortzen dugunean, bustin molekula oso txikiak, xafla horreik euren artean askatzea lortuzkero, eukiko dugu material bat oso txikia eta xafla horrek gainazal oso handia eukiko daue. Orduan, xafla aske horreik polimeroakin eta gero harriakin nahastuz gero, xafla handi bat daukogu, polimero kateak xafla horren gainazalera lotu aldie, polimero kate asko ezberdinak eukiko dabie gainazal bat euren artean loturak einalizeteko eta lortuko dugu bere portaera askoz hobea izatea. Kate horrek lotzeko bide berriak emanez. Horretaz gain, nanoxafla honek lortzen dabiena da kate horrein arteko utxune txikiak iztea, eta oxigenoak barnealdera sartzeko daukon aukerak murriztea. Eta ondorioz, bere iraupena edo iraunkortasuna haunditzea. Gure errepideko asfalto horrek, eukiko dauen bizitza pixkat luzeagoa izango da. Beste material bat eraikuntzan oso ohikoana dana da hormigoia. Hormigoia material ezberdinez bebai osatuta dau. Alde batetik, harria, zementua eta ur nasketa bat da. Hemen daukotzue irudi bat eta da hormigo izati bat, baina mikroskopio elektroniko batekin oso tamaina txikia aztertzen gabitz. Ertz baten ikusten duzue 20 mikrako eskala bat oso tamaina txikia ikusten ari gara. Eta irudi horretan, txuri beltzean da zen hor ikusi aldien gauzak, azalduko zuet zer dien. Alde batetik, ikusten dugu harri partikula bat, beste elementu batzuk holan txurizka itxura daukienak, eta honek die zementu partikulak, urakin erlazioa, erreakzioa eitzea lortu ez dabienak. Danok ezagutzen dugu zementua, irinan moduko hautz fin bat, eta zementu partikulak eukitzen dabie 20 mikra inguru. Honek urakin erreakzioa egiten dabie, deskomposatu egiten die, eta gero sortuko dabie hor harri ezberdinen artean, daukogun beste produktu batzuk, kola bezala itxastea lortzen dabiena. Baina hurbiltzen bagara, gehiago, gertatzen jakuna da, erreakzioa egin gabeko partikula hori, azkenean da materiala bere propietateak lortzeko ipini duguna, baina ez duguna lortu bere propietateak aprobetxatzea. Eta horretaz gain, utxune asko gelditzen die, ur hori
erreakzioa egin gabe gelditu dana. Eta beste zoom bat gehiago ezkero ikusten dugu eskumako irudi honetan nola ikusten dugun hor gehitu dien nanopartikula txikitxo batzuk, bale? Hortzen ikusten dien bolatxo txiki horreik, bale? Askoz eskala txiki hauan, bale? 20 nanometro inguru daukienak. Bale? Hormigoian, ja gaur egun oso ohikoa da, bale? Nanopartikula ezberdinak gehitzea nahi dugun propietateak hobetzeko. Normalean, silizio eta aluminio oxido nanopartikulak gehitzen die, honek erreakzioan parte hartzen dabie, baina oso eskala txikian, erreakzioa hobetuz eta bizkortuz. Ondorioz, propietate hobeak ditu, eta tamaina txiki horretako poroak edo utxuneak betetzea lortzen dau, bere iraunkortasuna hobetuz. Gero beste burdinaren oxidoak pixkat ideia berdinakin gehitzen da, eta daukogu beste azken bat, dala titanio oxido bat, kasu honetan bere propietateak oso desberdinak die, eta saiatzen gara hormigoi horrei, propietate berri bat gehitzen dala fotokatalizia. Eta hau, gehitu gehike hormigoiari edo bereziki beste aplikazio batzutan erabili geike. Eta zer da fotokatalizia? Titanio oxido nanopartikula honek daukie berezitasun bat. Dala eguzkiaren argiak eragiten dotzienian, argi horren zati batek, ultramoreak, energia nahikoa dauko bere egituran aldaketa bat sortzeko. Eta ondorioz, inguruko ur eta oxigenoarekin erreakzio bat hasteko gaitasuna dauko. Erreakzio bat gure inguruko edo aireko kutsadura desegin aldauena. Orduan, dauko haizea edo airea arazteko, garbitzeko gaitasuna dauko nanopartikula honek. Hormigoian gehituzkero, hormigoi horrek gure inguruko, gure herrietako airea garbitzeko gaitasuna eukiko da. Normalean, zergaitik gure herrietan alde batetik kutsadura asko biltzen dalako, bai kotxeek ematen dabien kutsadura, bai zikinkeria ezberdina, baita virus eta bakteria ezberdinak. Eta horretaz gain daukogu gainazal oso handiak teknologia hau aplikatu ahal izateko. Bai lurzoruan, bai espaloi, parketako lur edo errepideetan, edo eraikinen gainazal vertikaletan, fatxada edo horma ezberdinetan. Nola aplikatu alda? Aplikatzen da hormigoietan, margoetan, espraietan, eta aurkitu aldugu aplikazio ezberdinak. Material baten barruan gehitu geike, edo margo baten gainazal bat garbitu edo ipini margo eta nanoteknologia honekin. Zein da arazoa? Oso partikula txikiak dira eta margo baten barruan ipiniz gero oso gutxi geldituko die gainazal horretan eguzkia jasotzeko gaitasunakin. Orduan, material asko ipini behar da, garbiketa pixka bat oso kantitate txikian lortzeko. Ondorioz, ni eraikuntzako eta nanoteknologia honen inguruan lanean, pentsatu ginen aukera bat izango zala lortzea nanopartikula honek ezer gabe zuzenean gainazal horretan ipintzea. Eta ziginen bilatzen modu bat nanopartikula horrek beste material gabe zuzenean eurek bakarrik ipintzeko. Eta bilatu ginen modu bat nun nanopartikula horrek euren artean itxasten ziren eta solido bat sortzeko aukera euki ginen. Eta irudian ikusten duzue lehen zaukogun elementu guzti horrek oin nanopartikulaz bakarrik osatuta dau. Eta ikusten duzue nola gero hau irudeko inprimaketan bitartez lortu ginen elementu ezberdinak sortzea. Txampon baten tamainako filtro moduko elementuak edo
beira baten gainean inprimatutako lerro batzuk, edo hormigoizko plaka baten gainean inprimatutako marratxo batzuk probak egiteko. Honekin, gero junginen ikustera, zein izan alzan hor zaukogun eraldaketa. Hormigoi bat nun barnean gehitu dotzegun eta nastuta dauen, baina oso gutxi gelituko die gainazalean, edo zuzenean honen gainean iruden inprimatutako nanopartikula honek. Eta, ikusi ginen, konparatuta, xafla berdina nanopartikulak bere barruan nastuta edo iruden gainean inprimatuta, inguruko kutsadura garbitzeko edo desegiteko gaitasuna 40 aldiz handiagoa zala. Eta horretaz gain, ikusi ginen, erabilitako materiala kontuan hartuta, irudeko inprimaketa horren bidez, askoz material gutxiago erabiltzen genuela, eta bien konparaketa eginez material berdinakin 120 aldiz kutsadura gehiago garbitzeko gaitasuna genuela, gainazaletan irude bitartez egindako inprimaketa honekin. Eta amaitzeko, irudi bat nola beira baten gainean, irude bitartez enginun marrazki ezberdinak inprimatzea, eta ez dakit, baina agian hemendik urte batzutara, gure inguruko eraikinetako horma edo etxeko lehioetan aurkitu gaike teknologia hau. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko danoi, dana oso interesgarria iruditzu jat neri behintzat, ez dakit publikoak izango dabe, baina primeran danoi. Orduan, denboraz pixkat larri gabiz, baina nik uste dut norbaitek galderan bat edo baldin badauka, denboria aurkitzu izango dugula erantzuteko. Galderan bat baldin baduzue, eskualtza eta pasako dizuegu, bai? Honek ez daukan notaik. Bueno, neu hasiko naiz zorionak, zeiroi, aurreikusi dudan bezala luxuzko itzaldi sorta bada, osea, ni laboratorium museoan, beti esaten dudana, guk gure historia, zu bezalako jendearekin hasitakoa izan zen, historia hor gogoratu behar da, baina egia da, gaur egun gaurkotu dugula, gaurko itzaldi sorta honekin, eta askotan esaten duguna, gure gazteek, zer egiten duten eta zertarako egiten diran, ikerketa horiek ezagutzera matia ezinbestekoa da. Ni gaur bintzat asko ikasi dut, eta seguru nago familiaz gain jende asko gehiago baloratuko duela, askotan ezagutzen ez diran gauzak ez dira baloratzen, eta zorionak, bai? Mundu orain ja lehenengoarekin harrituta gelditu naiz, baina azkenekoarekin erabat txundituta. Ez dakit, galderaren bat egiteko aukera erabat aproposa eta aukera dago. Bai? Ez dakit, zuk itxaso, prestatuta edukiko ituzu batzuk. Bai, baina. Inguru bat sortzeko moduan. Azten magabakoitzi galdera bat. Beintza pare bat. Ni azkenekoa igual, horatzen dudalako, guk orain hidrogenoari buruzko, hidrogeno berdeari buruzko aldi baterako erakusketa inauguratu genuen atzo, ezta? Energia CO2 horrekin gaude denbora guztian, eta norbaitek ere esan du Glasgoweko ingurumen klima aldaketaren arira, CO2aren eta zuk esan dezuna, eraikinak egin daitezkela, eta bai elurrean ere, nola ikusten duzu ezuek CO2aren arira argi dago erregai fosilak, agortzen diela, bakterioak ez dakit jarraituko dute aurrera, eta ze eraikin egingo ditugun etorkizunean, baina
Nola ikusten duzue zuek CO2aren murrizketa edo, behintzat inguru klima aldaketan eragin hain handia edukitzeko aukera hori? Nik uste, arazo handi bat daukogula eta zerbait egin biherra dau, hori argi dau. Baina hidrogenoan inguruan adibidez hitz egiten danean, hor ez dana esaten da gaur egun inguruan erabiltzen den hidrogenoaren ehuneko oso handi bat erregai fosiletatik dator ondiokan. Ez da lortzen energia gutxikin hidrogeno hori lortzea. Orduan, bide bat bilatu behar da, alternatiba ez da kotxe elektrikoak erabiltzea, elektrizitatea erregai fosiletatik badator, berdin, ez da hidrogenoa erabiltzea, hidrogenoa erregai fosiletatik badator, eta lortu behar dugu energia hori beste bide batez lortzea. Nik kasualitatez, hitzaldian airearen arasketa komentau dut, baina material berdin honekin, moldaketa txiki batzukin hidrogenoa produzitzeko bebai erabili aldugu. Kasu honetan, urre nanopartikula batzuk gehitu behar dizkiogu, baina lortzen dugu hidrogeno produkzio txikiak, baina eguzkiarria erabilita bakarrik. Orduan, olako teknologia berri asko daz, eta nik ustot bidea hortik datorrela. Teknologia berri horrei bultzada bat eman eta garatuz gero energia garbiak benetan lortzeko. Bueno, nik altzairuan mundutik, oin azidia pixkat zenbakixak eta hola agertzen, eta altzairuan produkzioak munduko ehuneko CO2aren laua isurtzen dau, eta orduan diseinatzaileen aldetik azidia munduko ingenieritza handixenak konpromisoak hartzen aldan eta geixen materialan erabilera gutxitzera, altzairu mota berrixenak erabiliz, prestazio geixen dauzkenak, eta honekin saiatu egitura berdina itxeko material gutxi hau erabiltzea, eta honek CO2an isurketan aldaketa zuzen bat eukiko da. Gure mundutik. Bueno, igual pixkat asustau indotzuet esaten lurreko mikroorganismoek karbono dioksido asko isurtzen debela atmosferara, baina mikroorganismoek itzen debena bebai da karbonua pilatu lurrian, eta hau itzen debe landarien materia organikoa deskomposatzen debenian. Orduan, adibidez, baldin badakigu ze materia organiko mota ingotzen karbono gehiago pilatzia, hori izan alda modu bat atmosfera dagoen karbonua lurrian pilatu alizateko, eta orduan konpensatzeko pixkat. Argi dago, India duguna ez dela konpensa, baizik eta gure isurpenak murriztu, ze guk espliko dutzuten isurpen honedanak, honek ziklo baten parte dira, eta ziklo hau beti egon izan da lurrian, guga hau deskomposatzen dugunak. Baina, baldin badakigu, zela gure isurpen horrek konpensa, adibidez, nekazaritza mota aldatu, jendia dago ikertzen adibidez, ez dakit, komposta itzen dozunean, ze kompost mota jarri aldozun lurrian, lur hortan egoteko pilak eta gehiago isurpen gehiago baino, eta olako ze mikroorganismo mota egon biadian lur baten, lur hortan materia organiko, karbono gehiago pilatzeko, eta olako ikerketekin aldaketa batin alda, guk zela lantzen ditugun gure lurrak, karbonoa pilatu alizateko lurrian. Nik egizan, ez da gati ditzi bat horren inguran, porque... Kompositak ere horre zeresan handia daukat ere bai. Bueno, nik uste horra azkenean, Maiderrek esan duen bezala, askotan
Beak aipatu dugu, fabrikazio prozesuan inguruan eta indauizketan ez, zela kostu hori eta murriztu. Nik uste, askotan, soluzioak ja badozela asmatuta. Gertatzen dena da, kostua altua dan bitxartian, soluzio horrek ez dira industria zabal horretan aplikatuko. Bai materialan ikuspuntutik, fabrikazio ikuspuntutik, azkenian materiala beha da garestixa. Fabrikatzea ere baldin bada garestixa jarraitzuko deu, oain bezala, oain erabiltzen den edo tradizionalki erabiltzen dian prozesuak eta materialak erabiltzen. Hasi nik uste hor badauala zereina. Bai? Hori, nire aldetik. Eskerrik asko. Nik nire partetik ez daukat gauza handirik egitzeko. Hemen profesional asko dago inguru horretan, osake. Nire aldetikan pizka Jaione komentautakoa, ez? Azkenian, konpositoa bai egisa da laguntzen dutela, eta laguntza hori dator beraien pisu murrizketatikan. Pisu murrizketak itzen da bena da, kotxean konsumoa bajutsu hau izatia eta emisioak bai murriztia, ez? Eta, kotxe elektrikoen erabilera bebai, ez? Esaten da mendikan urte batzutara, poblazioa uneko 75 hirietan egongo dala, ez? Eta horre, foko batzuk izango dira. Horre gaitxikan, kontzeptu aldaketa, ez? Konbustio alde batera ustia, beste transporte, hortikan aukera bat izan alko zen. Deno arlo guztietatik bideratu behar den gaia dela, azken fina. Eskerrik asko. Ez dakit familia duzuen denak, eta denak badakite jakinduria itzela da, jendearena, baina, besterik gabe, zuek zuen partetik, zuek ez baduzu ezer esaterik, laboratorioaren izenean, mila esker, benetan, eta jarraitu horrela, eta noizean behin, Bergaratik pasatzen zaretenean, zatozte gure gana, eta zuen aurrerapenak kontatzera, benetan esaten dizuen, luxu bat izan da. Mila esker.